Oinume txiki bat sartzen hor, atletik. Koreako bideo bat zen zen. Kaixo? Kaixo. Bai, bueno, ja, hasi gara, jente ikusi du. Ikusi zute, hoi trampa da, ikusi zute. Atetik sartu zarela, berandu. Twitchen behintzat. Ai, ama. Bueno, dan ondo? Bai, ondo. Primeran. Bueno, arna sartu, eta bagoaz. Bai. Goizeko 10:42 minutu ditugu, eta ostegunero bezalaxe, sustatuko lagunak prest ditugu. Egunon, Luischo? Egunon. Zer moduz? Bueno, gaur ere adimen artifizialeko gaiekin, baina adostu dugu, aste honetan irten dira, olakoak ere, nola ez? Bai. Baina adostu dugu, segure irratiaren eta seguren arteko mezu trukean, gaur ez ditugula hoiek ukituko, eta beste kontu batzuez tratatuko dugula. Aste honetan, boikot, kakotxe artean egingo digu adimen artifizialari. Hori da, adimen humanoaz jardungo dugu, eta alako kasu bat ikusiko dugu niri bereziki adimentsua eta sormenezkoa iruditzen zaidana. Primeran, nondik hasiko gara, Luischo? Bueno, pues horretatik hain zuzen, atara dugu albiste bat, aste honetan, atzo goizean, bai. Ixa Amar kale artistaren mikroherritar ausartak. Konta iguzu. Hau da, Debagoieneko kale artista bat, street art. Euskal Banksy, nolabait esateko. Eta formatu desberdinean, baina kalean egiten ditu gauzak. Kale artea delako honen forma ezagun bata, stencil esaten dana, hau da, txantilloi batekin, txantilloi bat sortu eta gainetik pintura eta holako marrazkiak eta guztia bazterretan, eta hori ere egin du, baina orain egin duena da mikroherritar batzuk sortu ditu. Ara, bale. Eta irudiz erakutsiko ditugu, eta deskribatuko dugu artista honen lana, bai, erratirako ere bai. Partekatuko dut. Irudia, pantalla irudia. Hortxe da, uste dut ikusten dela, eta, bueno, bada, trompetista baten irudi, ez da argazki, ematen du Photoshoparekin izitekela, ez, baina da, argazki bat, errekorte bat, esan dezagun. Hori da, bai. Argazki baten errekorte bat, argazki zahar edo zurioltzezko bat, eta trompetista bat da, baina trompeta bezala loretxo bat dauka. Bai. Eta kalean utzi ditu olako mikroherritar mordo bat. Ikusi dezagun ze eskalatan ari garen. Adibidez, bide bazter batean, uste dut bere eskualdean, Debagoieneko dela gizon hau. Anonimotasun batean gordetzen den artista bada. Hor, alako tuberia zar bat edo bidoi zulatu bat, eta hor barruan irudi txiki bat, olatu erraldoi batean balego, bezala tuboaren errebuelta horretan, malda horretan, surfista bat da. Izugarria. Hor utzi du, eta hauek irudiak zabaldu zituen joan den ostegunean, euraldi hona gertala, eta gero eukidugu alako euri jasa batzuk eta izan dira, euraldi txarra, eta kontu da, ez titula etxera itzuli, han utzi zituen mikroherritarrak, eta hor daude elementuen kontra eta sistemaren kontra borrokan, ez dakit, superbizitu duten edo ez, baina hortxe utzi zituen, ikusteagatik eskala beste batean, horma bat,
hilerri bateko Harrizko, bai? horma bat, arrakala batekin, hurbildu gaitezen pixkat, Ai, irudi batzuk daude arrakalan, hari gorri bat ikusten da? ari gorri batekin eskalatzaile bat, Ai, rappel ama. egiten edo eskalada egiten, ausarta. Zirrikitu, harri Hor, arteko zirrikituan. hori da. Ikusteagatik beste batzuk hemen, eh, halako eszena bat, kale bazter zikin batean, polizia bat, botila batera igota, beste herritar bat, beste batzuk Bai, begira espaloiti, baina, bueno, espaloia da amildegi bat balitz bezala, hartzen claro, badia hor claro. pertsona horiek, ez, Proportzioan ikusteagatik. bai, bai, Bai. bai. Eta hau ere polita da, hau erabili genuen artikulua ilustratzeko Bai, nagusiki hau, bai. Mhm. marrazkilo baten ondoan bi irudi bata banderarekin meta adierazten korrikalari bati hurbiltzen den korrikalari bati, nonbaiteko zean, nik uste dut barraskiloaren bila juntzala kasu honetan eta gero pegatu zitula. Zeak, segurazki etzen marrazkiloa etorriko esena laguntzera alderantziz mikroherritarrak jarriko ziren bere ondoan, ez? Mhm. Eta, bueno, ez da egin duen hau, bueno, ez da ere munduko gauza originalena, ze badago, kale artearen zerean, badago, Bai. hau egiten duen jente gehiago, eta adibide batzuk ere zertu ditugu. Hemen daukagu beste artista baten, kasu honetan, eskuz egindako kopin txiki minino bat da, Bai. Mhm. eta espaloiko harrien artean dagoen belar zati txiki batean gurutze bat ere zertu du, ematen du lagun baten heriotza Bai. deituratzen Irudikatzen balego, dela, ez? bai. Hor dago ez penaz, gizon bat kalean utzita. Eta ohitu izaten da bai, ustea hauek, behintzat artista batzuek utzi egiten dituzte Mm. kalean, eta Ez dala bakarrik argazkirako. ez, da, Eh, ez dakit, ekintza simboliko bat, ez? Bueno, bai. Bai. kale artea azken batean da, arte libre bat, Mhm. gero museoetara ere iristen dira gauzak, ez? Baina, bueno, Bai, hori da esan behar kalean nizun, ze gero ikusteko. honi, gaur egun adibidez, posible izango zen, hau ikustea, gero urna, kristalezko urna batekin gainean, Bai, edo horrelako zerbait, adibidez, orain ikusten ari garan kale arteko beste holako pin txiki batzuekin egindako Bai, bat, hau ere halako lata batekin egindako putzu batean bai. itsasontzi bat eta gizon bat itotzekotan, hau da, Eslinkatxu izeneko artista bat, eta honek Mhm. ez bakarrik kalean instalazioak edo museoetan ere egin ditu bere zeak, erakusketak, Bai. eta ikusteagatik beste bat, bi irudi, antza dutenak argazki errekortearen aldetik Misprint izeneko Mhm. artista batena, eta honek bai egin ditu, pixkat antza dute Ixa Amarrek egin duenarekin. Bai. Baina, Mhm. bueno, Ixa Amarrek berak ere, hau baino lehenago, badabil urte batzuk, eta nik uste dut, erakusketa formal bat ere tokatu beharko zaiola, ez bada egin duela nonbaiten, eta niri eskapatu zait, baina ikusteagatik bere lanetako bat, lehen esan dugudan hori, estenzile o txantilloiakin eginak, Bai. Santimamineko bisonteak eta ekaingo leizeko zaldien Mhm. txantilloiak egin ditu, eta Euskal Herriko bazter baten baino gehiotan, eskala oso txikian, Mhm. hauek ere bakoitzak ze izango du, nik ikusita nago hauek kalean benetan, esku baten tamainako Ba, zaldi pentsa. eta zeak dira, bisonteak dira. Ideia polita iruditzen zait, ez? Bai. Konektatzen gaituena paleolitikoko artearekin, ez? Hori da. Bai, bai, bai. Eta euskal artearekin kasu honetan, ez? Eta Mm. niri Mm. asko gustatzen zait adibide hau, beste bat ere inoiz egin izan duena, kaleko ez da bolardo bat, baina esan dezagun bolardo baten Bai. inguruan irudi pelikuletan ikusten dugu gorpu bat agertzen denean poliziak nola egiten dion klarionaz marra zuria, eta ematen Mm. du krimen bat gertatu dela hor bolardo honen inguruan, zulatuta dago lurreko irudia, Irudia. zeakin, burdina hiltzaile horrekin bihotzean eman dio gaixoari.
Eta beste bat, ari gara ikusten hau Zaban, benetako argazki, barkatu, aire. bai. Benetako argazki bat da, Leintz Gatzagako frontoia. Frontoien, vale. Eta hor daude kuadroak, frontoietan egon nahi dian bezala, falta pasa lurrean, eta gero, 3, 4, 5, Bai, frontoia handietan, bederatzigarren kuadroraino ere iristen da, baina egin zuen pi kuadroa. Eta izatez, hau dago berriztuta. Egin zuen duela urte batzuk, Leintz Gatzagako frontoiak aurretik zeukan margo eta itxuran, pareta uste dut grisaska zela bere garaian, eta kalkulatu zuen 3 eta 4 arteko pi zenbakiaren posizioa, eta orduan marraztu zuen marra gorutz, eta goian 3 edo 4 kuadroaren biribilaren bezala, tokian pi egin zuen. Baina, Gatzagako udalari ere tokatu zitzaion, pilotalekua txukuntzea, berriz margotzea, eta gorde egin zuten. Hau da, ezabatu ziren margoak eta marra zaharrak, kuadroenak, baina berriro toki berean margotu zituzten, eta ez bakarrik 3. eta 4. kuadroa, baita ere piren marra ere han dago, eta inor joaten baldin bada, Gipuzkoako herri honetara frontoian aurkituko du beste pi hau. Eta bueno, pues... Kuriosa da, Bai, kurioso da. Sustatu jarraitzen du aspalditik. Pi kuadroaren hau atara genuen, jela urte batzuk, eta baita ere Santibamineko bisonteena eta hola, Ixa Amar, hor dabil, anonimo, baina, bueno, pues, bada garaia antologiko bat egin dezan museo edo erakustara areto batean, nik hori proposatzen diet. Irratsaio eta Twitch saio hau ikusten ari diren kultur eragile guzti. Hori da. Ze gero ere hor sartzen da, ez? Eta kaleko artearekin beti gertatzen dena eta aipatzen dena, ez? Marra oso fina dala, vandalismoara salto egitearen o kalifikazio hori lortzearena edo artearen titulu hori jasotzearena. Blog bat ere eduki izan du, eta bertan beste batzuek vandalismo gisa identifikatu lituzketen gaiak ere tratatu ditu. Ez berak eginak, baina bai grafiti, trenetako grafiti hori, trenak egoiti bera margotzearen zea horiek, eta hori ontzat ematen dute, ez? Baina, bueno, gaur honek egiten dituenak, errespetuzko eskala batekin dira. Mikro herritarrak ez dakit beraien ganako errespetukin utzi dituzten hor kalean, ze superbibentziako aukera oso murritzak igartzen zaizkie, arte forma hoiei, baina gustoz lan egiten du. Gizonezko bada, hori badakit, eta gizon honek gustoz Bueno, agian igual lan egiten du. informazio gehiagoa daukezu, orduan, Luisio. Ezagutzen dut pertsonalki. Naiz ni. Eta debagoienekoa dela esango dut, baina ez da honetan mandoetan kolaboratzen duen sustatuko lankide Jon Lizarazu ere, hor dago, ez dut ikusten, baina hor dago, eta bera ere ez da. Ez daukaulako talenturik, ez da nik ere. Beste batzuk, beste talento batzuk. Bueno, bai, baina arterako nire kasuan behintzat nahi sekula nabarmendu zertan ere. Primeran, bueno, hau izan da lehenengo gaia, eta badago beste bigarren gai bat. Pixka serioago jarriko gara, Luisio. Bai, laburki edo esango dugu, deialdi bat dago larun bat arratsalderako Gasteizen. Bai. Aldatu gidoia euskararen alde. Euskalgintzako ohiko susmagarriek bat egin dute, kontseilua, topaguneak, esango dut, sindikatuak eta eragile politiko batzuek ere bai, esango dut, eta pertsona individual askok ere bai. Aldatu gidoia da, ekimen bat iaztik martxan dagoena, bildu ditu pantailak euskaraz delako mugimendua eta beste batzuk,
bikoiztaileen elkartearen borroka ere bai, Mhm. eta kontua da, ikus-entzunezkoen alorrean euskararen presentzia ziurtatzeko eskatzen duena, baina modu erreindikatibo baten eta erantzukizuna eskatzen diete. Kasu honetan, Eusko Jaurlaritzari eta Vale, EITB-ri. Deialdia ados. demagun bi eragile hoiei zuzentzen zaie, Vale. larunbat arratsaldea barkatu, Mhm. Gasteizen, eta, bueno, gauza bat ere egin zuten, eta artikuluan sartu dugu, orain Bai, dela, hilabete bat, edo bi hilabete, abiatu zenean, Euskal Autonomia Erkidegoko Eusko Legebiltzarrerako hauteskunde kanpaina, galdetegi bat bai. bidali zieten alderdiei, eta aber ze plan zeuzkaten euren erreibindikazio hauen inguruan, Mm. egia esan da, ez zuten erantzun, ez EAJak eta ez da Vale. PPek, baina, bueno, gobernuko alderdi bezala, PSek erantzun zuen, eta gero, Podemos, Sumar, eta EH Bilduk ere bai. Eta, bueno, errebindikazio batzuetan, bintzat alderdi guzti hauek ados jarri dira, dana kontzat eman dute. Adibidez, bikoizketa bultzatzeko hau da, galdera edo proposamen batzuk ziren, eta alderdi bakoitzak esaten ziren, bai, ez, edo kasu Vale, vale. batzuetan, ze Bai. puntutaraino zaudea ados. Eta orduan, Euskarazko bikoizketa EITB-en, garai bateko 1500 orduko produkzio mailara itzultzea, eta danak ados. Danak Ados. ados Vale. esaten duanean, behintzat alderdiko, orain arte jaurlaritzako partaide izan dan PSE ere bai. Eta, bueno, esaten dutenez, errepika daitekeen koalizio bada, ez da? Mhm. Gorako, ikusiko dugu. Vale. Beste ere bai, primeran plataforman eduki guztia azpidatzita edo bikoiztuta egotea euskaraz. Eta uste dut Euskaraz. hori, orain gotzede ala dijoala, eta gero beste batzuetan, pues danak ez daude ados, ez? Esategatik bat, EITB-ren urteko aurrekontutik edukietara bideratutako diru partidaren 75% euskarazko eduki eta programetara bideratzea. Hau da, lau sosetatik, 4 eurotatik, 3 izatea euskaraz Mhm. edukiak produzitzeko, Eta horrekin EH Bildu bakarrik agertu da ados, Mhm. esateagatik. Baina, bueno, EITB Euskal Herri osorako jardutea, adibidez beste proposamenetako bat, ez bakarrik Mhm. izatea EAeko irrati telebista, horrekin ados ez zeuden guztiak. Mhm. Eta, bueno, sustatuko aste honetako artikuluan hor dago errepasoaz, ze galdetegi Galdera horretan ere, guztiak, bai. galdera Mhm. horietan ere ikusten da, nik uste dut, zer eskatzen duten politikoki, bai erakundeek eta bai EITBek zer egin beharko luketen. Eta, Hori. bueno, ados bazaude ideia hauekin edo hauetatik gehienekin, aukera bat, larun batean, Gasteitzera joateko. Bueno, horixe. Azken albiste honekin agurtuko gara, Luisio, mila Bai, esker, eta amaiketara iritsi gara, bai, eta hurrengo ostegunera arte. hori da, agur. Ondo izan, agur.